Gotzon Barandiaran naiz, Susako kide bezala nago aurten azokan eta baita ere Berri Txarrak taldeko komunikazioa arduradun gisa. Orain nago Susako bazkide eta kidea naizen lez, saltzen, liburuak ahalik eta gehien saltzen, eta gero Berri Txarrak taldearekin komunikazio lanak egiten, elkarrizketak lotzen eta beraiei antolatzen, 4 egun hauetan, betiko lez hainbat kultur sortzailerekin hitz egiten, gogoeta konpartitzen, proiektua konpartitzen, gaur arratsaldean badaukat hor ere mahai inguru bat, kulturaren finantziazioari buruz, eta nire saltzan, gure saltzan, liburugintzan eta kulturgintzan. Otxenea gu urteetan etorri izan gara azokara lanera, gure kasuan Susa argitaletxearen erakustokira, eta bertan ematen genituen orduetan hainbat gogoeta egiten genituen, ikusten genuen zer gertatzen zen gure aurrean, pasatzen zen jendeak zen nolako jarrera zeukan, zer egiten zuen, nola jokatzen zuen, liburuen aurrean, nola batzu pasatzen ziren liburuak ia ikusi gabe. Ikusten genuen ere euskarazko produkzioak gero eta leku gutxiago zeukala azokan, jente asko kejatzen ari zala oso lotua zegoelako merkatuari, salerosketa truke horri bakarrik. Gero eta idazle gutxiago, gero eta sortzaile gutxiago ikusten genituen, etortzen zirela, eta hitz egiten genuen ere askorekin urte osoan zehar, eta zaten zikuten, ara joatea soilik zure liburua edo zure diskoa saltzera, hori baino beste zeo zer gehiago egongo balitz, kaso bai. Eta holako gogoeta batzuetatik sortu zitzaigun Otxenea egiteko ideia. Hasieratik izan da gauza horizontal bat, guk nahi genion euskarazko produkzioari bere protagonismoa eman Durangoko azokan, gure ustez galduta zeukan protagonismo hori eman. Nahi genuen sorkuntza bera prestigiatu, fizikotik aparte, nahi genuen entzule zaleek aukera eukitzea musikari eta idazlekin aurrez aurre egoteko, entzuteko musikarien lana bertatik bertara eta idazleekin solas egiteko bertatik bertara. Erakusteko gure kultur sistema askoren artean osatzen dugula, alde batetik dagoela sorkuntza, hori erakutsi egin behar dela, beste alde batetik dagoela produktua bera, beste alde batetik dagoela ikusgarritasuna, komunikabideen egiten duten lana, beste alde batetik dago transmisioa, eta hori dana erakutsi behar geniola euskaldunari, Eta gainera, kontuan izanik, erabat osagarriak direla, hau da, guk urteetan frogatu dugu, Otxenean disko edo liburu aurkeztu izan duenaren atzetik joan dela gero literaturzalea edo musikazalea, 4 pausu eginda, produktua bera hartzera, Orduan, ziklo osoa, kultur sistemaren ziklo osoa, ikusteko aukera badago hemen. Gure kulturak gogoeta eta eztabaida behar ditu etengabe, eta holako foroak nik uste dut oso aberasgarriak direla. Baina, nire mezua izango da behar dugula foro bat non euskarazko kultura, Euskal Herrian kultura egiten dugun guztiok presente egongo garen guk ala nahi baldin badugu, Foro ireki bat, hasi sortzaileetatik eta saletaraino, sortzaileak, antolatzaile pribatuak, herri mugimendua, erakunde publikoak, komunikabideak, hezkuntza, saleak, denok elkartzeko foro bat, inongo bazterketarik gabe, guztion artean erabakitzeko zer den estrategikoa euskal kulturarentzat, eta horren ondorioz, gaurko gaia finantziazioa denez, horren ondorioz, erabaki dezagun eta adostu dezagun guztion artean zertan inbertitu nahi dugun dirua.